Kaixo eta ongi etorriak bertze egun batez, magazinera gaur martxoaren 13. eguna dugu, astelehena, eta gaurkoan beti bezala, bi elkarrizketa ekarriko ditugu. Lehenik eta behin Álvaro Soule eta Eider Bidegainekin egonen gara, eta Arizkun Rockeko antolatzaile hauek, berri txar bat ekarri digute ontakoan. Izan ere duela gutxi, publiko egin dute Arizkun Rock, bere bukaerara iritsiko dela, bere azkeneko edizioa eginen dutelako, aurten 2023ko ekainaren 23an hain zuzen ere. 10 urteren zikloaren ondotik, itxiera ematea erabaki dute eta haiek kontatuko digute ondoko elkarrizketan, nolako izan diren 10 urte hauek, zen izan diren haien bizipenak eta nolabait ere itxiera ematearen arrazoiak. Bigarren elkarrizketan berriz, unat burlatara etorriko gara, eta kasu honetan kontu politikoez arituko gara, solasean horretarako burlatarekin edo por burlata herri plataformako kidea den Gorka Balesekin egonen gara. Solasean herri plataforma honek martxoaren 3an mobilizazio bat egin zuen, eta mobilizazio horretan, irakurketan zehazki, salatu zuten burlatako udalak erabiltzen ari duen autoritarismoa eta burutzen ari dituen murrizketak eta privatizazioa. Bera kontatuko dugu, zehazkiago zer den haien irakurketa eta haien proposamena. Guzti hori baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1328an Joana Bigarrena eta Felipe Hirugarrena Ebrexkoaren Nafarroko errege-erreginen koroatzea izan zen. Martxoaren 13an, baina 1781an William Herschel zientzialariak Urano planeta aurkitu zuen Bazen. 1928an Tennesseen, Estatu Batuetan, estatuko lege batek Darwinen eboluzioaren teoria irakastea galarazi zuen erlijioaren aurkakoa zela eta. Eta 1986an Dunblaneko Eskozia sarraskia gertatu zen. Thomas Watt Hamiltonek 16 aurreta heldu bat hil eta bere buruaz beste egin zuen. Ikus ditzagun gaurko lerroburu nagusiak. Nafarroko gobernuak Antolin Egiluz, Julio Peña eta Juan Bautistaren gorpuzkiak senidei eman dizkeen. EH Bilduk Nafarroko parlamenturako hauteskunde zerrendaren aurkezpen ekitaldia ospatu du igande honetan Uharteko Arte Garaikideko Zentroan. Gomazko balen biktimak aitortzeko eta istiluen aurkako material hori debekatzeko eskatu diote foru gobernuari. Nafarroko lehendakariak enplegu zentro bereixiek Nafarroko ekonomiari egiten dioten ekarpena defendatu du. Nafarroko gobernuak eguzki teilatuen mapa interaktiboa egin du, autokonsumorako gigabat potentzial lortzeko. Nafarroko gobernuak berretsi egin du terrorismoaren gaitzespen irmoa eta biktima guztiei emandako babesa berretsi du. Euskara Bideak Nafarroari dagozkion azken inkesta soziolinguistikoko datuak aurkeztu ditu. Irujo Kontseilaria Plazaolako bide berdea bizitatu eta Plazaola Sakana Ultzamaldea 2023-2026 jasangarritasun turistikoaren plana aurkeztu du. Nikdok Navarra Impulsa Kultura Deporte y Ocio Sozietate Publikoaren jardueraren eragina Nafarroan 57,5 milioitik gorakoa izan zen 2022an, eta barne produktu gordinaren 0,29ko hazkundea ekarri zuen. Kaparrosoko Errota Udal Piraguismo Eskolak adin guztietako jendeari zuzendutako jardueretarako izen emaitzak ireki ditu. Agenda kulturalean, zer dagoen? Asteazkenean, Juan San Martín eta Ritxi Lizartzaren Ainarak dokumentala eskainiko dute Kondestable Jauregian atxaldeko 7:30. Baita ere Arrosadiako liburutegi publikoan, martxoaren 15an, 6:30 asteazken horretan beraz irakurle taldea euskaraz bilduko da. Miren Gorrotxategi Azkunaren 33 ezkil liburua komentatuko da. Hortzegunean arratsaldeko 7:30 Oier Guillanen VHS lana taularatuko da. Eta baita ere Martxelo Otamendi
Berria egunkariaren zuzendariaren eskutik Euskaldunon egunkariaren inguruko hitzaldia. Sorrera itxiera eta berria berpiztea hitzaldia eta ondoren afaria. Martxoaren 16 beraz, 7 eta erdietan biltokin. Eta hortziralean Mendillorriko Zibiboxean, 7etan, Erdi Aroko antzerkia, erritua, drama eta solemnitatea. Haren, aztarna Nafarroan, astokariak eta astokizunak. Eta igandean, udaberriarekin jolasean aurrentzako eskulan tailerra ospatuko da martxoaren 19 horretan, 8 7etara biltokin. Udaberriko loreekin eskulanetan arituko dira aurrak. Prezioa €3 eta izen emateak martxoaren 14 baino lehen egin beharko dira. Goazen gaurko egunkarien azalekin. Diario de Notiziasen kasuan lerroburu nagusian, Nafarroan mendekotasuna duten 17.370 pertsonetatik 190ek prestazioren bat jasotzen dute. Mendetasunari dagokionez 42,6 ertainak dira, 26,3 larriak eta 21,2 mendetasun handikoak. 65 urteko adinekoen 110ek mendetasun aitortua dute. Zahartze aktiboa sustatzeko prebentzio programen alde egin dute adituek. Argazkian berriz, zenbait emakume golen Baiona zinemetan, eta izenburuan, egungo zinemaren begirada berria. Talentua eta kontatzeko istorio onak dituzten emakume zinemagileen mugimendua sortzen ari da. Berri gehiagotan, diputatu eta senatari nafarrak bai bakarrik da baietz legearen erreformaren aurrean duten iritzia bildu dute. Bertzeak bertze Santos Zerdan, Ione Belarra, Belpozueta, García Danero, Koldo Martínez eta Alberto Katalanen hitzak bildu dituzte. Eta Diario de Navarran. Lerroburuan, osasun zentroetako COVID-19 eta arazoek markatu dute legegintzaldia. Profesionalek azpimarratu dute Nafarroa ez dela erakargarria osasun langileak erakartzeko. Diario de Navarrak legegintzaldiaren balantzeari buruzko serie bat hasi du osasun erakundearekin. Izenburuan, bertze berri batean, Javier Lozano Moreno eta Ismael Lozano aita semeak. Izenburuan, familia erreleboa treneko mandoetan. Javier Lozano, zirboneroak erretiroa hartuko du, makinista gisa eta bere seme Ismael ardura hartzeko prestatzen ari da. Bertze berri batean, hipoteka hobetzeko banku aldaketak gora egin dute. Nafarroan, izan ere Euriborrak gora egin duenez, mailegu aldakorra duten gero eta pertsona gehiago ari dira alternatibak bilatzen eta kuotak arintzen. Eta Gara egunkarian lerroburu handi batean, goi kargudunak sektore pribatura pasatzen ziren Lakuaren baimenik gabe. Egunkari honek, Garak, Lakuako gobernuko dozena bat goi kargudun atzeman ditu, legealdi honetan sektore pribatura pasatu direnak legeak behartzen duen bateragarritasun baimenik eskatu gabe. Argazkian, Atletiken futbol partida izenburuan, Atletikek amaierara arte borrokatu du, baina 0-1 galdu du Barcelonaren aurka. Lerroburu gehiagotan, Maria Jose Beaumonten hitzak, kitxeneko entzunketetan jakiten dudanaren arabera, hartuko dut kargu edo ez. Eta bertze berri batean, bizitzaren garestitasunaren aurkako lehen greba, baitere gizarteak politikarekiko duen interesa aspaldiko handiena. Eta akitzeko Euskal Herria Irratia, lerroburu nagusian, 19 urte bete dira Angel Berrueta hil zenetik. Donibane auzoko bizilagun eta okin ezaguna gogoan hartuko dute gaur 7etan Martin Azpilikueta kalean. Espainiako polizia batek eta haren semeak tiroz hil zuten Angel Berrueta 2004an. Alboko berrian, EH Bildu are determinanteagoa izanen dela aldarrikatu dute, eta Zudaire poliziaren indarkeriaren biktimatzat aitortzeko eskatu diote gobernuari. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur goizean giro eguzkitsua izanen dugu eta zerua erdi mailako hodeiek eta goi hodeiek orbanduko dute zertxobait. Hego mendebaldeko haizea zakar ibiliko da eta berriro ere temperaturak haize gaindituko ditu 20 graduak. Arratsaldean hodeiak ugaritu egingo dira eta zaparradak botako ditu batez ere ipar isurialdean. Gainera baliteke zenbait lekutan trumoi ekaitzak izatea. Haizeak mendebaldera eginen du eta indartsu jarraituko du jotzen bereziki kostaldean.
Eta bihar asteartean temperaturaren jaitsiera nabarmena da eta horri mendebaldeko eta ipar-mendebaldeko haize zakarra gehitu beharko zaio. Ipar isurialdean hodei ugari izanen da eta euria eginen du batez ere egunaren lehen partean eta kantauri isurialdean. Hegoaldean hodeitza saretuta egonen da eta euria apenas eginen duen. Elurkota 1300 metrora jaitsiko da. Temperatura maksimoak 10-15 gradu artekoak izanen dira eta gauean atertzera eginen du. Bueno, bat goizean hola, lasaitortzen da lanera, goizeko 8etan, kafearekin, jaka-jaka, eta astele batez gainera, ez? Eta batean zer eta enteratzen da Arizkun Rocken azkeneko edizioa dela. Karo, zandarra izanik, kafea osten zaizu hortzen, ez? Hoxen da, gaur jakin dudana, nik ere ez nakien, eta lanera sartzerakoan, jakin dut, Arizkun Rocken azkeneko edizioa izanen dela, urtengo ekainaren 23koa, 10 urte pasatu dira lehenbiziko ediziotik, eta erabaki dute azkenean ziklo honi itxiera ematea. Bueno, horretaz solasteko hain zuzen ere, Arizkun Rocken antolakuntzako bi aurpegi ezagunekin egonen gara, Eider Bidegainekin alde batetik, eta Álvaro Soulerekin, beraz, arratsaldeon bioi, mila esker gurean egoteagatik. Atxaldeon. Atxaldeon, Gorka. Atxaldion biei, eta, lehendabiziko galdera, ez dakit, gorputzak, zer moduz dituzue, hau, ez dakit, zuen bizitzetan, erran nahi dut, pisua duen kontu bat da, orduen, bada zerbait zondako ere pentsatzen dut, honi itxiera matea, beraz, ez dakit, nola zaudete, erabaki honekin? Pues gu nahiko ongi, ez? Ni sartuko tere bainitaz, nahiko ongi, azkenean, lankarga, gero eta ondiagoa izan da, eta, ikusi dugu, igual, azkeneko urtea izatea, dela egokiena edo, eta nola ez dago nire segidaik, proiektu honi nahi duenik orduen, erabaki dugu azkena izatea, eta momentuen ongi. Ni ez nago arrasa penatue, eta uste dut ere bai, noizbait ere etxibarko zela zikloa eta hola, baina, igual azkena urte honetan izatekin, igual gero pastuta ondoan, igual bai penatorko zaitela, baina, ez dakit. Eta Álvaro? Bai, Eider bezalatxu bai ongi ere, eta hoxen, bai publiketu ginuela komuniketu igual hor pixke bajona, torri zitzaitela gainera, baina, momentuko gauzi izan zen, eta hoxen, eta naturaltasunekin uste dut, aigarela bizitzen hau dena, bai piek uste ginen bai, zela ordue zikloa esteko, aukera eman ginuen, herrien, gaztiak edo norbaiten nahi baldin bazen segitu proiektunekin, etzen inoratra, orden jasi ginen planteatzen azkena izango zela, eta tira horrekin eintzin, eta ongi, naturaltasunekin nahi gara bizitzen, bai. Lasai erabakiarekin, ez? Erran nahi dut hausnartutako erabaki bat izan da. Bai, hoxen, azkenean 10 urte izan dire, hau antolatzen, eta ganden urteko edizioa antolatzeko pixke, igual kostata edo ibili ginen ez, dena aixe, perezakin edo iten gintuen gauzek, dena maldagoiti. Baina, dena superongi atrazen, eta inginuena izan zen uden deskonektatu. Normalean ere uden, bai deskonektatzen ginuen, baina nahi gabe ere beti burue segitzen zuen martxan, gauzeko betu nahian, pixke gaten zen urrengo urtera beire, eta, ganden uden deskonektatu giren raso, eta normalean beti iraila urrie tarte hortan hasten gara martxan, eta hor hasi ginen ongi eztabaidatzen, igual azkena egin, edo ez, nola planteatu irena. Eta hortan hasi ginen, negu azken hortan hasieran, pentsatzen, azkena izango zela ez, eta hola, eta hortan hasi ginen ongi pentsatzen, ongi hausnartzen, nola egin, eta hoxen, nola ez ginuen ulertzen Arizkun Rockeko proiektu eguria bakarrik, ginuen bilera bat, gazte mailan herrien, gazteko egian hori zen, bota ginuen hor, gure aldetik azkena izango zela, norbaiten nahi bazuen segitu ongi, eta bertzenaz, ongi ere, eta hola, ezen inora gertu, ondoko astetan baita ere, ez zakun inorek erran, orduan azkena izango zela pentsatu ginela,
eta jazta, horrekin. Claro, pentsatzen dut, ez dela erantzukizun txikia, erran dut, ni ere ez nintzen ausartuko, seguraski, ez? Hartzera karga hoi, bueno, pues jakin behar delako, hombre, seguro nagorre egongo zinetela zuk ere laguntzeko, ez? Baina, pues badu erantzukizun bat, ere ez da jaialdi erabat txikia, ez da gaztetxe bateko kontzertu bat, ez? Erran nahi dut, ez? Bueno, pues badu izen bat, badu prestakuntza bat, maila bat nolabait ere ematen da, ez? Zuei entzuna dizuet adibidez Álvaro eta Aider, bueno, pues taldeak joaten direnean ere bai, bueno, konten gelditzen direla, ez? Harrerakin badiren, ez dakit, ez? Zaindua dagoela nolabait ere, ez? Eta orduen, karo, sentsazioa, ni ere izituko nintzela, nik ere ez nintzela segurazki prese egongo hartzeko ardura hori, ez? Ez dakit nola ikusten duzen zuek, baina nik ala ikusten dut dintzen. Bai, osea, badu lan handi, eta orden nik uste dut ere edozein ez dagoela igual prest, edo ezin du edo, igual hartu ardura hori, ez? Eta, claro, baten artean eramatea ezin da. Horren, pues, kuadrilla bat edo atratzea ere bai da arrastaia orain. Bakoitza badu bere lana, bere historia, eta gustatzen zizu gehiago edo gutio musika, eta bai, horren, pues, ere ez dugu ez dago segida, eta jazta, igual hemendik 5 urtetara gaztetxo batzuk berriz ere elkartzen dire, eta berriz ere hartzen dute, eta jazta. Baina, bai dela responsabilidadia bezala, pues, eramatia hartu duen izenangatik edo gukin dugun moduengatik ez, pues igual baduelako lan handie. Iten alda hainbertze modutara, eta igual ez du halako kargaik. Bai. Iten aldena da antolatu kontzertu batzuk egun hortako eta listo. Pues edozein gaztetxetan iten alden bezala, baina, bueno, guk hartu dugun bezala, pues bai baduela lana. Bai, gainera beti ere saiatu izan gara, ez? Alik eta lan txukunena edo egin, edo mimo unitzekin gauzek, eta hola ere, ikusi izan dugu ez, musikariek, taldeak, langileak nola eskertu izan dute, nola manten dire kontu ez, gibiletik zen lana baden, horiendako ere ez da, uste dut, edozin kontzertu bat bezala, kusten dute gibiletik ze lana eta ze mimoekin iten den hau dena. Eta bai, inginuelaik, bilera hori herrien, gaztei erteko, gure aldetik jazkena izan bartzela, bai komentatu ginen, lehenbizko hilabete horietan presegongo ginela, norbaitek atrazkero laguntzeko edo pixket, baino guia utziko ginuela. Baina, ere, etzen izan kasuik. Erten duzu bezala, edozein kasutan, hor gelditzen da, nolabait ere, badu forma, badago jakintza, badago esperientzia bat, eta ere momentu batean, berpizteko aukera, ere hortzen gelditzen da. Gero, pentsatzen ari nintzen gainera, ez dakit ez alden, orokorrean gertatzen ari den zerbait, ez? Bastandarren biltzarra ere tortzen zai burura, ez? Belaunaldi aldaketa horiek ematea kostatzen ari dela, akaso, ez? Ez dakit, garai, urte batzu ez egiten direla gauza batzuk, baina gero akaso, ez dakit, gaur egungo gaztetxoenak, ez dakit, bertze kezka batzuk edo bertze gauza batzuetan gaudela, eta ere hori igual kostatzen ari dela, ez? Baita ere errantzidaten Bilboko txosna handi horietan, ez? Hor gazteak sartzea horretan implikatzeko kostatzen ari duela, beraz erran nahi dut, akaso ez dela arizkungo afera bat, baizik eta, jendarte mailan orokorrean, ez? Gertatzen ari den zerbait. Erratzen zenuten, hoixen, ez? Lana baduela, hoi bai, agerikoa da gainera, behintzat segitzen dugu, pixko segitzen dugun nentzako. Zer erranen zenuten? Dela Arizkun Rocken kasuan, lan ordu aldetik lan gehien ekartzen duen. Pues, den gauz guziei maten dugula igual 1000 buelta, ez? Igual asten garenetik ere ze taldia karri. Kristoin ez da bai da gizeten dugu. Eta igual hor, tokatzen dena da, zure gusto pertsonalatik atratzia, eta izetealako ikuspegi objektiboago, hemen eizkunen baztanen mailan ze taldiak kartzen aldugu, zein pegatzen alduen, ze jendiai ere gustetzen zaiko haunitzaitzia, eta urtean zehar jende haunitze botatzen zaku proposamenak, ideiak, eta horri ere ematen diogu buelta bat. Baina orokorrian zer, eske denai, ez? Den ematen dugu 1000 buelta, gauz guziei, orduen, zehazki, igual, produkzio lan horietan igual errango nuke. Zakit. Zaien ere bai da, igual,
diru aferak, ez? No, Azkenean, bai. ez dugu diruik eta trabarra dugu nonbaitetik bai edo bai, horren, pues ere bai, mertxana prestatzea eta hola, Bai. pues horrek ere bai, igual, bati gustatzen zaio gauz bat, bertzea, diseinuak, eta horrek ere bai, badu lan handie. Bai. Kezka handiena igual bai horrek, ez? Igual lana, nolabait ere, pues hoi, ez? Gero egotea bai postuetan, erraten duzuna bueltak ematen honi, baina, karo, gero igual gehien izitzen duena, edo nolabait ere parte zaiena, hori, ez? Dirua lortzea, eta gero kezka egunean bertan ere, publikoak erantzuteko, kostu horiek estaltzeko, ez? Bueno, pentsatzen dut hori dela komplikatuena, edo beldur gehien ematen duena, ez? Karo, hor jartzen duzu diru bat, eta, bueno, hortik ere zati bat behintzat berreskuratzea, gero, bueno, mertxanaren bidez eta kontu horiek, ezta? Bai. Eta azkenean hoixen, aipetu barra da, bueno, unitzetan erten dugu ez, jaialdi doainik dela ez dugu kobratzen sarrerik, eta bai, unitzetan errandakute, eta uste dut ere errexago izango zela, batzen baginuen igual, bai, pues, sarrerak saltzeko, nahi duenak erosiko du, torko da, dirue aixe gehiago sartiko zen, baina, bueno, ez dugu laiten musika bertzen modu batera ulertzen duguleko, zerbait eixe, handiago, zabalago, eta bai, horrek ere, bueno, kartzen duena da, pues, beti kezka horrekin ibiltzia. Aber, nola, nondik lortuko dugun diru hoi, orai berriki kamisetak atratugu saltzerak, zenbat taiak, zenbat kantidade, zenbat ze kolore, ze diseinua, dena, aber, non patzen garen saltzera, zema saltzen diren, laguntzailekin, bai, egierteko, bai, diruekin gero, bai, buelta honitzekin, bai, maten dugu buelta honitz, bai, diruei. Dirue, hori izaten da, azkenean baldintzatzen duela, handi batean. Hoixen da. Bueno, erraten zenuten horrekin bueltaka, ibiltzen zaretela, beraz. Gero, hoixen, eguna bera ongi ateratzeko kezka horrekin, eta normalki ateratzen da gainera. 2013an beraz hasi zen, ulertzen dudan, ez? Zula 10 urte. Zagit pixkete kontatzen aldi guztien nola hasi zen, nik uste merezi duela, ez? Orain, bueno, ere itxiera honetan, oroitzea zer izan zen Arizkunrok, nola hasi zen kontu hau? Bale, Arizkunrok berez 2014an sortu zen, 2014an hor, bueno, kontzertuak aizkunen betitik zauntu dugu gazte ginelaik, aizkungo bestetan hortzireleakin antolatzen ziren kontzertuek. Afera da hor, bueno, urte batez, 2014an juntetu ginela 3 lagun, pues, pixket igual, nolabait indertzeko edo kontzertu horiek, edo, bueno, patzeko izen bat, ez dakit. Eta hola sortu zen Arizkunrok 2014an, prestatzeko lehenbizko edizioa izan zela 2015an. Orduen, ez dakit, helburu bezala igual ez ginen, baina bai hasi ginen lanian talde erran dezagun igual izenekin edo famatuekin, baino atzendu gabe bertako taldeak. Talde kiek errango dut, etzai gustetzen hitzoi, baina bueno, igual erresago jendea ulertzeko talde bertako taldea edo hasi berrie talde hoiei ere aukera eskintzeko, gure ustez hoiek direla importanteenak azkenean bertako taldeak, hasten direnak ensaio gela bat sortzen kantuek eta hola hasi ginen lehenbizko edizioa 2015an izan zen. Eta aurten berriz izan bar da 9garrena. Hortaz indugu ere pixket hitz jokoi 10 bat. Berez dire 10 urte Arizkunrok sortu zenetik, aurten izan bar da 9garren edizioa. Orden, bueno, hortaz 10 bat, 10 urte, ken bat, bueno, 9 edizio pixket hitz jokorrekin, ez? Eta hoxen, 2015an lehenbizko edizioa izan zen, eta gerozi, pues bueno, mile historia bizi dugu, mile gauz, eta, bueno, guretako hau dena izan da ikasketa prozesu bet, eta, bueno, kristoin esperientzia, eta laguna unitzez, atra dugule hemendik. Ezagit baduzuen edizio bat edo buruan, bueno, zaila dela, bederatzi edizio azkenea, baina, bueno, baten bat hola gelditzen zaizuena buruan, ezagit, errex etortzen zaizuena behintzat memoriara. Jo, niri igual azkeneko hau ere pastoren superrongi, ze bertzetan igual izaten da pixket kaos egunean bertan ez, pilelan, ez da igual ez dugu disfrutatzen haunitz kontzertu eta azta hola. Pues gehiago derako pues, laguntzea izertan, bertzean, ez da gize. Eta aurtengoan bai, bueno, 2022an bai
pastunen arrasongi, disfrutatunen kontzertutaz, igual hartu nolako ere bai lasaiago, ze ja ginen ja pentsatzen igual ere bai azkena izatea, hola, orden zen hartu ginen lasaiago, bueno, ni behintzat lasaiago, eta disfrutatunen haunitz. Eta ere bai, bertzia pandemiako urtean, bueno, 2021 batean oino zintzirela ekin kontzertu eta hola, inginuela frontonan, izan zuela, kriston lana, baina hoi ere bai, gelditzen zait ez dakit. Torri zen bastante jende, bueno, frontona bete zen, eta, pues hoi ez, berriz ere izatea kontzertu ikusteko aukera, eta hola, denbora luze bat eta gero, pues horrek ere bai, markatu zaten bezala. Álvaro, zure kasuan? Bueno, bai koinziditzen dut eiderekin, aurten ganden urtekoa, pues bizi ginuela kristuen lasaitasun bezalakin edo, igual ere, ja, baginuela gure burun barnean hasi ginela ere fantaseatzen, aurtengo azkena, katxondeo bezala, baina, bueno, ere egie puntu betor bazen, ez? Da igual, zait horrengatik edo, bueno, taldengatik edo, gozatu nuen ganden urteko edizioa unitz. Eta erteagatik bertzea, pues, niretzako igual 2017an horrez nebeltzat horri zen, eta jo, arras berezi izan zen, bueno, nola lotu ginen haiekin dena, ze erantzune izan zuen publikoa, herri mailan ere ze giro sortu zen edo, horrekin ere gelditzen naiz bai. Jendea gainera normalki erantzuten du, ez? Zaiz sentsazio zuen normalki, hau da, Arizkun Rockera egunean bertan agertzen da jendea. Bai, bueno, momenten sorik, beti, pues, bai izan dela, pues, batzutan gehiago bertzetan gutio, baina beti plaza bete izan da. Horren bai, pues, jendia gero ere bai, pues, idazten dakute, bertze, pues, Euskal Herriko bertze tokitatik egunean bertan igual bateko informazioa, ez dakize. Horren, pues, bai ikusten dugu jendia, pues, gustatzen zaiola edo, bueno, ere bai igual den udako lehenengo bestetatik eta hola, pues, igual ere bai horrek animatzen du, ez dakit. Bai, prozesu ere ikusti uste dut izan dela ere polite ez, hasierako urte horiekin konparatuz nola gero eta jende gehiago etorri izan da, nola jende gehiago ere idazten daku, iparraldetik, Bizkaiatik, non uzten alduten kotxear, non aparkatzen, non baden leku eloiteko, eta jo, polite da, eta gero ikusten dugu ez, plaza nola betetzen den, eta jo, horrek ere, pozten daku ez, kustia, hainbertze lana ainta gero kustia plaza hola ere betia eta polite da, bai. Hoixen da, azkenen pentsatu duzuen dako, opari honena, ez duze argi dagunengatik gainera deus ere kobratzen dena borondatez egiten da, beraz, hoixen, ez, izaten alduzuen ikuste dut, konten jartzeko motiboa. Zer eran entzenukete ekarri diola, ez, Arizkun Rockek, Arizkun edo bastani, erran edu, zeren jaialdi honek duen berezitasun handietako bat da landa eremuan egiten dela, ez, eta gaina landa eremuko herri, bueno, txiki batean, ez, orduen, bueno, berezitasuna kontuan hartuta zer errango zenuten karri diola? Nik errango nuke igual, olako herri txiki betian hau itea, lehenbizko gauza igual jendei txokatzen zaiola, ez? Honitzetan igual taldiak eta galdetzen dakute, eta zenbat biztan lezat hemen? Eta pues, bueno, 600 inguru, hola, eta ostras, hor ja geltzen dire harrituek, oi alde batetik. Eta gero ere haunitzetan jende arrandaku, baztango jendean dako, ez? Ze gozada izan den, Ganbiarrian, ez dakit nora jaialdi batera edo kontzertu ikustera, etxeko atian arteko moduen izeti aukera taldeak kusteko, pues izan dela gozada bat. Gehien bat igual gurasoak edo jende igual, bueno, edo bai gaztea unitzek ere errandako baino, gehien bat igual gurasoak edo aurrek duztenak edo, pues errandakute izan dela hoiendako gozada bat. Eta komuniketuen arire ere, atzo bera plazan patu ginela kamiseta saltzera guraso batzuk errantzakuten, nola, pues orai jau jakitu ardela eta zepena ulertzen dutela rasongi, baino hoiendako ertezakuten, ze gozada, Ganbiarrian ez dakit nora, kontzertu ikustera etxeko atian montatu dakuze jaialdi bat, eta hoi ere eskertzen dutela, ez? Bai, era bizitzia herri, ez? Naizte izan egun bateko afera igual, igual Arizkun bezalako herri bat etzen hain famatu, pues igual ez duelako bueno, ez delako hain turistikoa. Igual adibidez, pues hemengo landetxeak daula, igual urtean zehar ez direla igual hain betiak egoten edo, pues bederen asteburu hortan, pues bai betetzen direla, edo ezakit
jatetxeak edola, orden, pues, pixket bizitasun ere bai herriei. Eta gero gainera, ezakit ez, como bertze logika batetik usita ere bai, bueno, ze garrantzitsua den kultura eramatea landa eremura, ez? Beti egoten da hor hirian, eta orden beti landatik joaten gara hirira, Albarok erraten zuen bezala, eta kasu honetan erratea aizu, ez? Ba, landa eremuan ere nahi dugu, ezakit, sortu eta izan hemen, gure kultura hau ere da espazio bat horretaz gozatzeko, eta nik uste dut hori, vamos, egundoko kontu berezia dela, eta zuek egin duzuen ekarpena, ezagit, aski garrantzitsua zentzu horretan. Bueno, elkarrizketa ixten joateko, ez dugu atzendu behar, bale, hoixen, behar dugu, itxiera azken edizioa, baina azken edizioa, hau da, bertze edizio bat dago aurten, kainaren 23an izanen dena. Bueno, ez dakit horretaz zerbait badugu, oraindik goiz da, baina, bueno, zerbait hor aurreratzen alduzu, zentzu horretan, edizio horretaz? Oraingoz bakarrik izango dela ekainako 23an, eta bai ertan dela ez, pues, atxaldean egongo dela kontzerturen bat, eta justo horten ekainako 23 pues, da San Juan bezpera ez, eta orden aizkoren horreiten dire San Juan zuek, eta hoi, pues, jendia ere animatzea ez tortzea, eta hoxen, pues, izango dela atxaldean kontzerturen bat, eta gero gauian, pues, bertziak. Eta izango dela raspoitea ordengoa. Bai, oino ez dugu finketu egune, baina apiril Vale. publikatzeko erran nahi dute, kartela. Apiril aldera botako dugu, ez bada lehenbizko aste hortan, apiril erdiralko ja botatzen alko dugu kartela publikoki. Izaten du berezitasunen bat, edo aurtengo edizioak, bueno, zerbait erean, bueno, pentsatzen dut agurrak eta antzekoak izanen direla, ez dakit zerbait duzuen burutan? Bueno, igual, berezi, ez dakit, oraindik gaude igual maten pixket bueltako horrita hola, ez? Bai. Baina, pues, torriko diren taldeak igual guretako dire berezik, eta aprobetxatu igual aurten kartzeko guri gustatzen dizkigun taldeak edo hola, orden, pues, bai, nik uste dut izango dela zerbait berezi, Bai, emozionantia. Berta, igual zuek atrabalko zate, bertxo pare bat botatzera edo zerbait ere. Kontuz, ez dakigu, zer sorpresak. Gorka, ongi solasten zule. Xaloa ganenda grabatzera, ez izan dutik. Bertxoak botatzen baduzue. Eta, bueno, horretaz gain, erranen dugu, atera duzuela ere mertxan berria, kamiseta aski eder batzuekin, ez? Hor hartzaren irudiarekin, eta beraz, bueno, horiek ere pentsatzen dut, lortzeko gonbitea eta eskuragarri, webgunearen bitartez, edo, bueno, zuen sare sozialetatik, eta gero ere bai, aipatu behar da, bueno, ez dakien jendearentzat, Albaro Eider eta antolakuntzakoak egoten direla, postua jartzen ere, hemenka, noiz, kamisetak eta mertxanak eta erosteko, beraz, bueno, horretan ere adi, nahi izan ez gero, urtengo, azken edizio horretako, kamiseta eta irudi horiek lortzeko. Erran duten moduan, apirilan jakingo dugu, zein dena urtengo kartela, eta ekainaren 23an, oraingoz behintzat, agur, edo gero arte bat izanen da. Eider Bidegain eta Albaro Soule erraten genuen moduan, Arizkun Rockeko antolakuntzan, 10 eta azken edizioa, 10 bat jarri diote izena, eta izanen du, gozatzeko aukera. Mila esker handit, bidei. Esker mila honi zuri, Gorka. Ikus ditzagun orain Iruñerriko udaletako albisteak. Antxoainen diru bilketaren araudiarekin bat, jakinarazten da 2023ko apirilaren 20an bukatzen dela epea honako hau borondatez ordaintzeko ibilgailuen zirkulazioaren gaineko zerga 2023 urteko kuotan. Arangurenen Carlos Purroiren eskultura erakusketa jendearentzat irekiko da. Martxoaren 18tik asteazkena apirilaren 4 asteartea ikusi ahal izango da. Baitere Arangurenen 2023ko euskarazko udaleku batzuetarako izen emate epea ireki da. Informazio guztia Arangurenen udal webgunean. Iruñeak zuhaizti babesleku gehiago bilatzen ditu Nikulu ertainarentzat. Kutxak jartzea garrantzitsua baita, baina ez nahikoa xaguzar horretzat. Joan den maiatzean ibai inguruko kiropteroentzat prestatu ziren 8 babes kutxetatik
gutxienez 3 okupatu dira. Eta Kaparroseko Errota Udal Piraguismo Eskolak adin guztietako jendeari zuzendutako jarduerentzako izen emateak ireki ditu. Eskaintzak barne hartzen ditu hastapen eta hobekuntza ikastaroak eta udako kanpamenduak, Arga ibaiaren inguruan tituludun begiraleek emandakoak. Eta azkenik Iruñeak arreta eta informazio bulego bat jarriko du Milagrosan hiri berroneratze prozesuei eta auzoko energia eraginkortasuneko jarduerei buruz informatzeko. Iruñea hirigune historikoak bulego horretarako lokal bat erosteko baldintzak arautzen dituen plegua egin du udalak. Martxoaren 3an, por burlada, burlatarengatik, herritar plataformak mobilizazioa deitu zuen, han burlatan bertan, eta gero ere irakurketa bat, komunikatu bat plazaratu zuten, hainbat aldarri, desadostasun, kezka, nolabait ere gizarteratuz, mahaigaineratuz. Horien artean, zer da salatzen dutena? Alde batetik, bertako burlatako udalak, eramaten ari dituen murrizketak eta privatizazioak, eta baita ere, hartzen ari duen, udalak hartzen ari duen jarrera autoritarioa. Hain zuzen ere, horretaz gehiago jakitea bururatu zaigu, iduritu zaigu interesgarria zela herri plataforma honi ahotsa ematea, eta horretarako plataforma honetako kide den Gorka Balesekin egonen gara gaurkoan, beraz, arratsaldeon Gorka eta mila esker gurean egoteagatik. Arratsaldeon eta mila esker aukera hau eskaintzeagatik. Zuri Gorka, lehenik eta behin galdetuko dizut plataforma honetaz bertaz, konta iguzu pixkat por burlatarengatik, zer den, nola sortzen den? Azken urteotan burlatako udalak bere jokaeraren ondorioz kaltetu batzuk atera gara, eta kaltetu horiek plataforma batean bildu gara. Orain arte bakoitzak bere aldarrikapenak egin ditu, bere kontutik, bere aldetik, baina ikusi dugu agian ja zerbait orokorra dela, joera orokor bat nahiko joera autoritarioa udaletxearena, eta erabaki dugu guztion indarrak batzea, errealitate horiek burlatako herriarengan zabaltzeko edo. Baiteren ikulertzeko Gorka, zegoen igual, ez dakit, ez? Herritar batzuk, eraikin batean kexu zaudenak zerbaitengatik, bertze batzuk alde batetik, ez? Izan duten bertze kalte batengatik, eta erabaki duzuna da pixket guzti horiek elkartzea, eta, azkenean emate irakurketa mankomun bat eta erratea aizu. Agian ez da bakoitzaren arazoa, baizik eta badago arazo orokor bat, ez? Hoize, ez dira kontu isolatuak, baizik eta bada joera orokor baten ondorioak. Gaude udaletxeko langileak, azpikontraten langileak, badaude kultur eta kirol erakundeak, badaude adinezko pertsonak, badaude 11 kasu baditugu honen inguruan, eta deia izan da hori, indarrak metatzea eta saiatzea burlatako herriari zer dagoen erakustea. Ez da argi gelditzeko, ez da alderdi bat, baizik eta herritar batzuk elkartu direna. Hoize da, bagara hori, esan duguna, elkarteko kideak, langileak, bizilagunak orokorrean, plataforma ezberdinetako kideak, eta hori, adierazi nahi dugun bakarra bada, zenolako joera izan duen udaletxeak azken urteotan. Hortik aurrera, bosta sola boterean nor dagoen. Esan nahi dugu, ikusten dugu errealitate bat, eta salatzen duguna da errealitate hori. Ez da, hau ez da alderdi bat, ez da plataforma elektoral bat, hau da, herriko kaltetuen plataforma. Hala ere, nik uste dut baduela zentzu erratean hor dagoen udalean, eta momentu honetan Navarra Suma dago boterean, ez? Erran nahi dut, hori ere argi gelditu behar da, zeren salatzen duzu udalak hartzen ari dituen jarrera. Ados, bai. Navarra Suma gobernuan dago, eta gero badauden bestelako... Egia esan da burlata nahiko anitza da, alderdi politiko asko daude,
Eta, baina, erabaki hauen arduradun nagusiak izan dira batez ere Navarra Suma eta beste kasu batzutan PSN-ek baita. Jarri duzu erdigunean, ulertu dudanarengatik horka, bai, zerbitzu publikoen, zerbitzu sozialen nolabait ere galera, edo horrez, eskubideen merma bat egon dela azken finean, eta gero baita ere autoritarismoaren kontra ordin. Joaren gara pixket hori orain hobe ulertzen, alde batetik hori, erraten duzu, ikusten duzu, arlo ezberdinetan, herritarren eskubideetan hor badagoela gutxiagotze bat, galera bat. Bai. Gaur egun burlatan badaude zerbitzu publiko batzuk bermatutak ez daudenak. Azken garai hauetan ludoteka itxi dute. Itxi dute baita adinekoentzako ile-apaindegi zerbitzua. Justo bi zerbitzu hauek badira baliabide gutxiago dutenei zuzenduta daudenak. Pizkat larria da asunto hau. Bestetik baita murrizketak egon dira beste zerbitzuetan. Adibidez, Gaztelekun eta Haurliburutegian langileak kendu dituzte. Hau ondorioa izan du arreta ordutegian. Ordutegi hau murriztu da. Eta, kasu batzuetan, oporrak, bajak eta bestelako daudenean, zerbitzua zuzenean ixten da. Eragina handago. Gero, udaletxeko beste esparru batu edo beste sail batzuetan, bajak ez dira betetzen ere, modu sistematiko batez. Orduan, hori beste langileengan eragina du, lankarga handitzen da, eta horren ondorioz zerbitzua, herritarrei ematen zaien zerbitzua baita okertzen da. Badaukagu kasuren bat, urte bateko baja ere bete ez dutela. Eta hori eragin zuzena izan du zerbitzuan. Eta gero bestetik, hirugarren zutabe bat izango litzateke privatizazioak. Hasi dira ja privatizazioak egiten, alde batetik, etxeko arretako zerbitzua zati garrantzitsu bat privatizatu dute. Bestetik, herripagainako kale garbiketa baita privatizatuta dago. Eta duela aste gutxi baita proposatu zuten Gaztelekuko kudeaketa, Gaztelekuko zerbitzuko zati nabarmen bat privatizatzea, oraindik ez dakigu ze elkarte pribatuaren alde edo, hasi que egoera hola da, zerbitzuak ixten, murrizten eta privatizatzen. Beraz, hori beste biztanleei erakustea derrigorrezkoa dela uste dugu. Zergatik uste duzu gorka egiten dutela? Zergatik egiten duten baino, zein da ematen duten justifikazioa honen inguruan? Pentsatzut, zerbitzu horiek arestiak direla, erranen dutela. Burlatak finantziazio aldetik arazoak baditu, noski. Baina badaude marra gorri batzuk ezin direla pasatu. Batzutan ikusten dugu ahulenen zerbitzuak murrizten direla, baina gero bestetik, gero ikusiko dugun moduan, beste kontu batzuetan dirua bosta sola. Gogoratu behar dugu adibidez, alkateza gobernura heldu zen lehenengo egunetan bere soldata igo zuela. Orduan, ez du eragin handirik hori, baina bai filosofiaren aldetik, ez? Simbolikoa. Hori da. Gero bestetik, gero ikusiko ditugu beste adibide batzuk, artxiboaren kudeaketarekin, edo beste autoritarismo kasuen ondorioz, udaletxeak ordaindu behar, agian ordaindu beharko ditun diru batzuk. Osea que, arazoa dago ekonomikoki, baina badaude gauza batzuk ezin direla ukitu. Erraten genuen beraz, zerbitzu publiko horietan, jendarteran dako zerbitzu horietan, murrizketak, hemen herri plataformatik salatzen duten alde batetik. Baina kontu gehiago baitere, horien artean, azpimarratzen zenuten bertze bat gorka, uholdeak egon zirela adibidez, duela ez dakit zehazki noiz egon ziren, eta momentu horretan udalaren kudeaketa nahiko kaskarra izan zela. Uholdeak garrantzitsuak izan ziren, hori argi dago. Baina, udaletxearen
txispa falta, erreakzio falta eta baliabide falta eta uholdeen protokoloak aurrera ez eramatearen ondorioz, pues, kalteak ez ziren aritu, kontrakoa esango nuke. Eta, bueno, egon ziren adibide asko, esan nahi dut. Uholdeak utzi zituen etxeak isolatutak, argirik gabe, berogailurik gabe, urik gabe, eta, bueno, jendeak auzolanean lanak lagundu zuen asko eta hori, baina udaletxeak ordu asko pasa ondoren ez zuen, ez zeukan informaziorik, ez zegoen koordinaziorik, ez zegoen liderazgorik, ez zegoen. Orduan, horrek kalteak ekarri zituen. Eta gorka, karo, hasierako momentu horretan bai izan zutela igual erantzun nahiko, bueno, segit kaskarra, baina bueno, baliteke hor deskoordinazio punto bat egotea, baina bueno, gerora ez dakit hobe erantzuten joan diren. Ez, joera berdina izan da. Alde batetik, udaletxeak ez zuen kaltetuekin bilerak egin nahi, azkenean egoerak eraman zuen udaletxeari bilerak egitera, baina ez ziren oso produktiboak izan, ez zegoen borondaterik, eta bueno, adibide gisa beranduago udalbatza bat egin zen, eta horretan alkatesak zuzenean espreski debekatu zien kaltetuen plataformakoei udalbatza aretora sartzera. Orduan, esan nahi dut, bada pixkat bere ardurak eskurritzea edo, eta arazoari begitara begiratzea eta aurre egitea, aitortzea gaizki egin dituzun gauzak, ikastea eta borondatez aurrera egitea. Baina ez da udaletxe honen funtzionatzeko modua. Bada autoritarismoa eta iradokizun guztiak erasoak izango balira bezala hartzen ditu. Ez dago beraz, dialogorako ere aukera askorik, ez? Ulertzen dudanez. Ez. Hori klasiko bat izan da azken urteotan, eta ez bakarrik plataforma hauekin, no? Uholdeen plataforma edo artxiboaren plataforma edo langileekin eta orokorrean nahiko gorrak dira. Nahiko gorrak ez dute entzun nahi, orain ja hauteskunde kanpaina hasi direla eta pasaden astean ikusi nuen bideotxo bat non irekitzen dute beraien lokala, herri entzuteko, baina bueno, errealitatea kontrakoa eramaten diozunean edo diezunean etsaia bezala hartzen dizute eta ez dute aniztasuna eta bestelako iritziak zerbait positiboa bezala hartzen. Hortaz azpimarratzen duzu, hori deigarria da bai, autoritarismoaren hitza ez, erraten duzu, nola udalonek hori ez duari herritarrekin elkarlanean ez, aurrera eramaten gobernu hori, baizik eta modu autoritario batean. Horren ere, bertze bi sintoma seinalatzen zenituzten, kultura eta kirol patronatuak kendu dituztela, nola da hau? Bai, bueno, azalduko dut pixka jendea ulertzeko zer diren patronatu hauek. Zer ziren patronatu hauek. Ziren udaletxetik kanpo zeuden erakunde batzuk, non kudeatzen ziren kirola alde batetik eta kultura. Adibidez, kulturan bazeuden alderdi politikoen ordezkariak eta kultur erakundeen ordezkariak baita. Han hitz egiten zen dena eta kudeatzen zen burratako kultura. Han eztabaidatzen zen, han erabakitzen zen. Zein dute? Patronatu hauek ezabatu dituzte, patronatuekin, erakundeekin, langileekin, inorrekin kontatu gabe, eskatu dugu, baina ez dute kasurik egin, kendu dituzte. Orduan, kudeaketa hori udaletxera itzuli da. Udaletxean sortu dituzte sekzio batzuk, eta han parte hartzeritarra nolabait ere bermatu dute. Zein da asuntoa? Sekzio hauetan erabakitzeko aukerarik ez dagoela. Bakarrik iritzia emateko aukera. Patronatuetan bai, hor erabakitzen zen. Hoize da. Orduan zer gertatzen da? Sekzio hauetan erabakitzeko eskubidea duten bakarrek alderdi politikoak izan dira. Badira.
Eta jendeak, badakizue, parte hartu duen sekzio horietan? Bueno, nik dakidanez, kulturan bai, eta kiroletan ez daukat oso argi, begira. Harrapatu nauzu kontu honetan. Baina, bai, ebixen da, edozein kasutan, diferentzia erabatekoa da, ez? Azkenean iritziak eman edo erabakiak hartu azkenean nor kudeatzen duen, hor diferentzia egondokoa. Bada filosofia berekoa, ez da autoritarismoan ere iritzia bada bakarra, eta ez dute zer ikasteko, zuen proposamenak edo iradokizunak ez dute zertarako balia, eta kontrakoa esaten badidazu, kanpora. Pentsatzen dut patronatu hauetan parte hartzen zuen jende horretako nahiko txo igual ere, ez dakit ez duela sobera ongi hartu erabaki hori? Ez, bat ere, egon ziren mobilizazioak, jaso ziren 2.200 sinadura, movida derra montatu zen, baina, azkenean beraien egin zuten. Beraiek boterea beraz, kontu gehiago Gorka, autoritarismo horren nolabait ere seinale edo simboloa aipatzen zenutenak, bertze bat euskarari nolabait ere trabak jartzen ari dizkiotela, diozue. Bai, hau nahiko ulertezina da, ezta? Burlatan bazegoen nahiko barneratuta, onartuta eta nahiko horizontala zen euskararen ordenantzaren babesa, ezta? Egon dira, kolorez berdinetako alkatetzak eta guztietan errespetatu da eta bultzatu da. Honetan ze gertatu da, kasu honetan Navarra Suma eta PSN-ren babesarekin, murriztu dutela euskararen balorazioa udaletxeko oposizioetan eta aprobetan. Euskara beharrezkoa ez den postuetan meritu gisa kentzen da. Orduan, burlatar euskaldunak gaizki bazuten ere, orain zailagoa dute. Zailagoa da udalarekin euskaraz egitea, eta bestetik bada altxor kultural horri lagundu ordez lurra gainean bota, bada, pizkat ulertezina, bai. Euskarari ere beraz guraizeak sartu dizkiote, eta... Barkatu, ez du zaidala baita, korrikako kilometroa ere ez zuten erosi, modu tradizional batean egiten zen, eta aurten ere ez dute egin. Aipatzen zenuen azkenean, ez dakit, ideologia pentsa molde baten behintzat erakusle, adierazle, ez? Erabaki horiek, hemen salatzen zen dituzenak. Eta bertze kontu bat gainera, erraten zenuten ere bai, udaleko langileak ere kexatu diren momentuan, ez? Akaso haien iritziak eta eman dituzten momentuak, dirudi, erraten duzue, gobernu honek, ez? Udaleko boterea duten. Hauek, ez dakit hori alboratu dutela, jazarri, inkluso ez dakit, zentsuratu, hoxen, ez? Hor ere bai, autoritarismo. Bai, argi eta garbi, gainera, oso autoritarismo zorrotza izan da. Esan nahi dut, ireki dira espedienteak lanean iritzia emateagatik, baina baita lanetik kanpo ez dauka inolako zentzurik. Azkenean, adierazpen askatasuna ez dago bermatuta. Kontu zibili behar zara gauzak esaterakoan. Bestela, badakizu zer dagoen. Baita, kasu batzuetan, nonbait langileak kendu dituzte, eta horren ondorioz karteltxoren bat agertu da, agertu dira udal gobernuko kideek, eta kendu dituzte kartelak, bidali dute udaltzain burua jendea galdetzera, eta azkenean, kasu honetan ez dute espedienterik ireki, baina jarrera hau nahiko argi da zenolako joera duten adierazteko. Kasurik larrienetariko bat izan liteke langile bat modu arbitrario batean kaleratzea. Pertsona hau epaitegitara joan da, eta momentuz bi epai irabazi ditu. Ikusiko dugu, errekorrituta omen dago, ikusi beharko da zer gertatzen den. Pero epai batzuetan, batean, epaian bertan agertzen da autoritarismoaren kontu hau. Orduan, agian gu ez gaude
gidatzen kontra, agian bada gobernu taldea, ez dakit. Dena den, langileenen kontua gainera, lehen komentatzen genuna, baita, ziurrenik udaletxeak milaka eta milaka euro ordaindu beharko ditu sortu duen kaltea betetzeko edo ordaintzeko, bai. Orduan, diruaren kontua. Badago dirua, ez dago dirua, nola kudeatzen da, betikoa. Honek, ez dakit, Gorka, azkenen pentsatuz pertsona hauek, ez dakit norden alkate dagoena, baina, Ana Gongora. Ana Gongora, eta alkatetza taldea pentsatuz burlatakoak izango direla. Bai. Eta, erran edut, karo, burlata ere ez dakit, ez da Nueva York, orduan pentsatzen dut, ez, hor jendea ezagutzen da, hornek ez die ekarriko pertsonalean eta nolabait ere herritarrekin, ez dakit, konfrontazio bat, edo, azkenean akaso haien zirkuloan ez da nabaritzen jendearen haserre hori. Egia esan da ez dakit, aitortu behar dut ni alkatearekin erlazio izan dudala, erlazio kordiala. Erlazio normala, eta, printzipioz emakume bada, hitz egin daiteke berarekin. Baina gero, kontrakoa eramaten diozunean zenbait kontuetan, ostras, alde hori agian hasieran ez da oso ondo ikusten, baina gero bai ikusten da, eta zorrotza da. Eta, ez dakit, agian jendeak kalean ez da horretaz ohartzen, baina gero hurbiletik eta kontrakoa eramaten diozunean agian ikusten duzu beste alde bat. Orduan, ez dakit, jendeak ze pentsatuko duen, ez dakit, printzipioz, badauka trato ona, baina, gero badauka bere alde iluna. Salatzen zenuen guzti hori, plataformatik, erraten zenuten kontu horiek. Ez egin, ala ere, Gorka, ez duzu impresioa maiatzan 28an hauteskundeak dira, honek uste duzu eragingo diola, kasu honetan, Navarra sumari? Gure helburua bada udaletxetik egin dituzten gauza txarrak salatzea. Ez dago gure esku hauteskundeetan zer gertatuko den ala ez esatea. Esan nahi dugu, kaltetua gara eta burlatako herriari erakutsi nahi diogu zer dagoen, besterik gabe, guk hauteskunde kontu hauetan ez gara sartzen. Martxoaren 3an egin zenuten mobilizazioa, ez dakit, zer moduz atera zen, agertu zen jendea? Ongi, bai, 100 pertsona atera ziren, kalera atera genituen gure eskaerak, gure aldarrikapenak, eta udaletxe edo alkatezaren eskuti partez, erantzun nahiko txarra jaso genuen, porque medioetan publikatu zuen gutun bat, eta betikoa, armadilloarena egitearena, ezta? Ez du ezer aitortzen, ez du etsaiak, beraren kontra gaudenak, etsaiak gara, eta dena superperfecto egiten du, eta jazta, egin behar zituen gauzak egiten ditu, udal langileak supermotibatutak daude, marketing. Eta berraz, errua zuen? Agian, bagara etxaiak nahi dugulako ez dakiz zer, baina, ez du komunikatu horretan, esaten zituen gauza batzuk, baina beste asko uholdeak, ez dakiz zer, patronatoak, murrizketak, horri buruz ez zuen tutik ere esaten. Ez zuen kontrakoa esaten ere, beraz, marketing politikoa, aurre kanpaina datauetan erabiltzen den marketing aiusarra, edo aiusoarra, edo... Burlatarekin herri plataforma ezagutu dugu, pixkat gaurkoan, aurrekoan egin zutelako mobilizazio hori, ikusten duzunez, kontuan dana bat, mentxen mahai gainean jartzeko, kexak, baituzunak, haserreak, herritarren partetik. Ez dakit, ez dizut galdetu Gorka, baduzuen hemendik nolabait ere epe motzean edo epertainean zerbait pentsatua, bertzen mobilizazioaren bat, zerbait egingo duzuena? Bai, ekimenak egingo ditugu, ari gara pentsatzen, aber nola kudeatu, ea posible batzuk, ea hauetako batzuk posibleak diren, egin nahi dugu, gustatuko litzaigu zerbait ikusgarria eta polita egitea, pero ikusi behar dugu posible den, ala ez, gure baliabideak murriztuak dira, eta horietara egokitu behar.
por burlada, burlatarekin, herri plataforma, erraten genuen moduan, haiek salatzen zuten, kasu honetan udalak, udal gobernuak, ekarri dituen murrizketak, privatizazioak, eta baita ere, jarrera autoritario horiek. Gaurkoan, herri plataforma honetako kide den, Gorka Balezekin egon gara, eta bera kontatu digu, nondik norako hauek, Gorka, eskerrik asko gurean egotegatik, eta, hau guztia kontatzeagatik. Eskerrik asko zuei. Hoiexek ikusi dituzuenak gaurko astelen honetako kontakizunak. Bihar asteartean ere hemen egonen gara elkarrizketa gehiagorekin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.